Eta, zeba deitzen nikel, nundi da todo? Ba, nikel arpa da Suediako instrumento bat, Bai. erdiarako instrumento bat, eta nikel da suekoz tekla. Arpadun tekla izan dago. Nikel harpa. Nikel, bale. Arpa, bale. Tekla bat ditu arpa, ez da? Teklazko arpa edo, bai. Eta nun ezautu zenunzuk hori, nun zantzan lehendabiziko aldiz kuriosoa. hori jontzen nula? Ba, oskorriko garaietan, eginen temporadatxo bat, Eskandinaviatik, Suedian eta Noruegan eta Finlandian egin dituen kontzertu batzu jaialditan, eta hau Suediako instrumentoan ez, han oso zabalduta dago, eta bertan ezautu, no? Jaialdietan jendea jotzen zuen asko, eta atentzioa dituzien, da enamoratu nintzen, eta gero luthier batekin kontaktatu nuen, berak egin zian instrumento bat, geroztik Suezian ere izan ikasten, eta bueno, ordundik nao maite minuta instrumentua. Asko ikasi behar izan dezu, moldatu, bestien oinarri jaukita errezako izango zan, ez da? Baina pentsatzen dut, teklatu asko daude, ez da? Bai, da beste mundu bat, da beste instrumento bat. Biolina jota erresten du asko, arkoaren manejoa eta hori antzekoa da. Baina bai, da instrumento bakoitza dauzka bere zailtasunak eta bere gauzak, eta kostatzen da. Baina nik uste eta gitarra bat, o baju bat, lau soka, gitarra 6, ja liatzen azten hau, eta horrela behitzeit, eta kontatziak... Engainatzen du, baina die lau soka igurtzi, eta gero besteak bibratzen dute simpatiaz. 12 soka horiek ez dite jotzen. Horrek ematen dio sonoridade berezi bat, reverberazio natura mouko bat, eta ez da hain komplikatu. Ikustet dakala hori da, lau horiek altuago bezala, hartu nabazu eta pixka jotze iguzun, entzuteko zeikutu dakan. Esaten dezuna, txiki haue finago dianak aspirago daude, ez da? Aspiran daudenak ez dira jotzen, bakarri jotzen dira lau. Ze gauza, baina dauka reverberazio natural hori berezia, eta beste hauek bihoratzen dute, hori da. Eta tekla bidez, notak biolinean behatza jartzen dira soken gainean, notak egiteko gitarra bezala, baina hemen teklak zapalduz ja ematen dira. Ados. Zenbat teklatu dazka? Soka bakoitzak dauka fila bat, eta azken soka da bordoia. Ezin da notak egin. Bueno, a ver, hola. Ikutu txiki bat, a ver. Hain polita gazoinua. Polita, ze goxua, eta zorionak guri olako instrumentoak ekartzea, tionea platoa.